Narciso, zer moduz? Non, Mikel? Oi asko usaia zeok hemen, Narciso. Bai ba. Goiz-goizetik eurra ematen, Behin biarra zeok? Imarra zeok. Torri honea, irekin itzein nahi ditetan, Bai, Narciso. motel? Venga. Bai. Zenbat urte dara mazu hemen Bugatti erretegian? Aurten gitxestik zazpigarren urtigitea. Zergatik pentsatu zenun, bai asko kegi markik? Garagi bat, haragitxuri bat asko gustatzen dana. Joan gaituk ikustea. Ikusiko, jo, Parrilla hundia de gainera, Baina uniformia eman goiten lautzeko ere. Bale, nahi baldin badut, gina zeok. Venga, ba, goazen. Venga, ba. Ze berezitasuna dute Bugatti erretegiko oiaskoiek? Beira, berezitasuna hondin izaten dek, ez zerrez izatia. Hau zaukatek, oieskua, iketza, gatza, eta gozia, bia. Larun batean, zenbat oiasko egin ditzakezu? Lareun bosten oieskua. Hemen zuek ez duzu zerbitzen. Ez. Kuidau, nola da, nik enteratu nahi dut. Hemen erakusten diu jendiai, norbeak bere maila hartzen. Zerrun lana gutxiken dukik? Saiatzena galdon gutxina egiten, no? Ire egiteadek. Nik lagundu nahi, behira, zaman. Gaizte garriko alanian, lasai. Hoixe ba, bega. Zenbat oiasko gizona? Hone karga daka, Horreon goitxo, 60 bat. 60 oiasko? Bai. Bueno, Narciso, hau nola da? Launtzailea, hartu, Bai. erantzi, Ha? eta hango txuluan sartu, eta utzi. Hartu hau, honekin lagundu. Bai. Hola. Punteri, ara, toma. Eta... Kapixo diko neka, Joan beste 40? Beste 40, venga, tope! Oiasko kementxe do eta bat neri begirari da. Joan beste lan inezkio probatu. Oide. Dios, bero, zeok? Zeo nahi. Prestatuko aldiak horrela plater berezire emate da kanpora eramateko. Patata batzukin igual, Narciso. Hoixe, ba, jarriko estimu, ba. Hai ba. Venga ba, tira, Narciso. Eman eurra. Altxa. Iepa! Oh! Iepa, oiasko patatakin, ona, Narciso. Oide. Borde ingo dut, aber Bai. nasarteko jendek zer esaten du. Aio, Narciso, Venga, eman bai, eurra! oto Aio! segi. Eta Bugatti erretegiak lortu du nire kalitatezko zeigua. Iepa, kaixo egunon, zer moduz gaude? Ondo. Kaixo egunon, ez beldurtu, lasai. ¿Zer moduz zaude ongi? No te entiendo. Vale, pues no pasa nada, venga. Que es como es en inglés, galdera txiki bat, oso erraxa da. Lanean nago, Bai, nire bai, lanean nago. Nik horrela egingo dutak, eta ea zer dagoen, cuidao. Ea usaimenarekin asmatzen duzun, bai? Zuri izena? Rosa. Rosa. We all live in a celebration. Usaimenarekin. Pollo. Ara, zer dagoan? Mira. Uy, mira. Hostia. Cuidado, que saca la tierra. Chorua. Está cortado. Ordu erdi bat eta bukatzen dute, bai? Vale, perfecto. Zer dago hemen barruan? Hartzen diok, zerbait hartzen diok. Ze usaitu aldu zerbait, Bai, sustua. Zer usai hartu diozu? Oiaskoa. With potatoes, igual izan daiteke, with potatoes! Probatu nahi zu? Oiaskoa. Patatas fritas. Oiaskoa eta patatas fritas. Bai, proba ezazue! Eta esaten badizut, Bugatti zer etortzen zaizu burura? Oiaskoa. Oiaskoa. Oiaskoa, bai, ala izango te da bai ala ez? Bai, oiaskoa! Bugatti oiaskoa! Oiaskoa. Tinta batean, bai! Oiaskoa! Ba, otra, Patatas. ¡Qué crack! ¡Artista! ¡Oiasko patatakin! Venga! Nerviosa, bai, urduri, bai. Bai, claro, bai. Oso, claro. Denan bertan itite, brasakin, erra. Hartu oiasko zatitxo bat. Ganandu patata bat. Eskerrik asko. Ona aldao. Bai. Venga, probatu. Dentistatik dator gure Maria Jesus. Ze goxua, Patatita bat. Venga, hartu. Ze goxua. Bugattiko gure oiaskoak erra daude. Agur Rosa, guapa. Europe living a celebration. Juntos, juntos, like a million. Europe's living